Zuek kuadrillako lau lagun zeate. Eta denboratxua zen emakiten elkarrekin bazkari bat egin nahian, baina ezin bat egunik adostu. Iritsi da eguna eta gaur juntzeate laurok elkarrekin bazkaltzea sagardotegira. Baina ez dakit nik aukera ona izan da. Alaia, sagarduen Zipristinekin deseroso dago. Eli maitik ez da altxearein. Hane, bere kuadrillatik kanpoa beste edozenekin tertulian dabil. Eta Oiana baso aurretik dula txotxeroan atzetik. Oiana txotxeroan atzetik, hane beste kuadrilla, edozein kuadrilla barron gustoan. Alaia deseroso, Zipristinduko dan beldurrez, eta Eli berriz maietik ez da altxearein. Txotxeroan atzetik ezin da aparta, bestela atzerantza eroriko data. Oiana nahiko zaila dugu eramaten, bikoma etiliko izan ditu aurten. Harrapatu du lehen momenturen baten, beko baletikan trago baten. Oianan egoerak jartzen autrantzeko, ze pertsona beharra hola mozkortzeko. Txotxeroan atzetik urdurian zeko, beste jendearekin jarraitu zazuzuk, Eli zure basoa nik beteko dizut. Alaia ez beldurtu, Zipristin batzun truk, nere basoarekin babestuko zaio. Ta hanek aldentzeko nolako artea, honek dauka gurean dut merezi partea. Alare ez da izango niretzat kaltea, hola afalduko dut aneren partea. Ez dauka ez harreman ta ez sentimendu, bultza egiten zaitu ta paretik kendu. Beste kuadrillan sartu naiz ta ez baimendu, gure kuadrillakoa dela pentsatzen du. Edozein aitzakia aski aldentzeko, ez da aukera txarra ondo pentsatzeko. Hane falta da eta nila sailete antzeko, gogoan eukan neska paretik entzeko. Zuek erdigunean, ni periferian, ingles eskaxarekin nabil miserian. Ara topatu ditut gaurkoan erdian, hiru
txotxean du nahiko zalaparta, hain degun eskafina eta neska aparta. Kupelaren ondotik etzatez aparta, Katiuska jantzita etorri zerata. Mila arazo ditu ta ez arazo bat, etxean utzi ditu Katiusken sokak. Zipristinen artean nolako borrokak, eta hori dauztala aldatzeko botak. Nik beti eramaten dut pare doblea, pare bat da bestea, baino askoz hobea. Aizu ez dut izan nahi, albada burdea, zertako asmatu zen eskantziadorea. Elik aurrez esan du utzi lasai utzi, tamaian jarri zaigu baberota guzi. Hiru plater ustuta ez dago itxusi, txuleta bazan baino nik ez dut ikusi. Sagardotegia da gaur gure sehaska, txuleta ez jateko hainbeste gatazka. Beste hirurek eman degunez gaur nazka, eskerrak mantentzen duen Hernaniko kasta. Kasta edan ezkero maizaio bukatzen, bakardadearekin hitz batzuk trukatzen. Lehenala ikusi dut ta ez zait gustatzen, bere kopetarekin intxaurra puskatzen. Gaur emango dizuet Hernaniar klaseak, komeni da hemendik ondo moldatzea. Hauek majo dijoaz ta azetrantzea,